Euskaber 36 baserritarrek osatzen duten kooperatiba da. Baserriak dauzkagu kokatuta Bizkaian, Araban, Gipuzkoan eta Nafarroan. Bertan ekoizten dugu eta bertan saltzen dugu ere bai. Euskaberren helburua da landa garapena. Bai, baserritarra era duin batean baserritik eta baserrian bizi izatea. Astean 2-3 egunetan jasotzen ditugu ekoiztutako arrautzak baserri guztietatik, ekartzen ditugu klasifikazio zentroa eta hemendik gero egiten dugu banaketa Euskal Herri osoan. Gure baserritarrak bere egunerokotasunean datu batzuk jaso behar dituzte oiotegitik, informazio ematen digu zikloaren ekoizpenari buruz, rentabilidadi buruz eta dana. Orduan, gutzako oso garrantzitsua da. Datu hauek hasieran eskuz hartzen ziren eta gero Excel batea pasatzen ziren. Zer gertatzen zen, batzuk adibidez, zailtasuna ikusten zuten estelakin lan iteko, jarraipena eramatea etzan oso erresa. Erabaki gendun lan hori erreztea, beraiei erreztea. Eta orduan bazitukin jarri ginen harremanetan, aplikazio bat diseinatzeko, lan guzti hau errezteko. Elkarrekin diseinatu gendun aplikazio bat, bai mobiliako eta bai ordenadoreako. Azkenen die, Excelen jasotzen genitun datu guzti hauek, beraiek momentu baten bai mobilan edo bai ordenadorean, momentu baten sartu eta orduan momentun dauzke, momentun jak danak konektauta egotea, ez? Eta orduan datu guzti horiek momentun eukitzea. Hori izan gutzako garrantzitsuna. Asko erreztu digu lana eta batez ere albaitariari. Datuak momentuan dauzkagunez, erabakiak hartzea oso erresa da. Alarma batzuk dauzkegu ezarrita, parametro batzuk ezarri genitun, atatzen bali bada oiotegi baten, gu seitun ikusten dugu. Prozesue egia esan nahiko ondo junta. Zituk nik uste oso ondo ulertu dola gure funtzionamendue, egia esan zentzu horretan erresa izan da. Guk esplikatu genion, azkenen Excelean jasotzen genitun datu guztik, zien datu horiek jaso, baina beste programa erakargarrigo batean, erresago ez, azkenen beraientzako zehoze hasierak beti izaten die pixka gogorrak. Lehendabiziko guztak gu Euskaberretik hartu gendun oiotegi bateko datu guztiak, eta orduan hasi ginen gu datuak sartzen, hor ikusteko programa nola zebilen, ze gauza aldatu, ze parametro aldatu, nola ikusten zan hobeto, horra hitu ginen danon arten. Beste bi baserritarrekin egin gendun froga. Gero hasi ginen pixkanaka baserritar gehiagorekin, eta esan barroko gaur egun danak dauzke oso gustora gare danak. Programa honek asko lagundu digu, datuak sartzen dituztenen momentuk ikusi ditzakegu. Orduan jarraipena egiteko asko erreztu digu lana. Eta baserritarrak naiz eta baserrin programa batekin aplikazio bat eta esan barrakoet oso gustora darela. Nik uste eta aldi beren lasaitasuna ematen diela zuk momentun baita datuk eukitza, ez? Babes bada eta ikusten dute jarraipen hori egiten deula. Guretzako oso interesgarria dela baserri bakoitzaren, etxalde bakoitzaren ekoizpena momentuan ikustea, ez? Eta gero bisio orokor hori eukitzea. Hemen egunero arrautz asko ontziratu behar ditugu eta oso argi euki behar dugu nola dauden gure etxalde bakoitzaren ekoizpenak produkzioaren bisio orokorra eukitzeko. Aipatuko nuke ere bai, alarmen pantalla hori guretzako oso baliogarria da, ze azkenik alarma horiek definitutako kriterioak albaitariak jartzen ditu eta nola behaiek zerretako kriterio horiek oso teknikoak dira eta guk ziurrenik ez ditugu ulertzen, ez? Orduan horre oso era grafikoan daude eta hor ikusi ditzakegu nola dijoan eta ze arazo eduki ditzaken gure bazkidetako bakoitzak, ez? Guretzako erabakiak hartzeko tresna ezinbestekoa da, ez? Orain datu berdinak manejatzen ditugu danok. Bai baserritarrak, bai guk hemen produkzioan, bai albaitariak, orduan denok hartzen ditugu erabakiak datu berdinetan oinarritu da. Eta digitalizazioa asko ez gustatu, tresna oso erabilgarria dira. Hor asko aipatzen da bain relebo generazionala eta gaztei olako erramientak ematen baldin badizkiegu, ez da erramienta horiek erakarri egiten dutelako, baizik eta lana ere errestu egiten dute. Pentsa, leheno baserri baten, behiak jetxi nahi baltzin bazen ditun, egunero joan bartzen nuen, egunero anegon, besteak, eta oantxe bertan, keizteko robot automatikoa dauzkagu, eta horiek monitorizatzen dute esnearen temperatura, parametro pila bat, ez? Konziliazio mailan ere asko laguntzen du. nik ezinbestekoa, ze etorkizunean nahi baldin baditugu gazteak ere erakarri eta gure produktibitatea hobetu, erraminta horiek baliatu behar ditugu.
Izena Xabier Unanue da, eta oandala 5 urte, Euskaberren jarri nun granja bat, dedikatzen ez, oioak zaintzea eta arrautzak sortzea. Sortu du batez ere erreztasuna, eta ezen momentutan, ezen tokitan apuntatu alizatea. Lehen hau papel baten apuntatzen zenun, buruan euki barra zen datua eta ero jote zinen ordenagailu batea eta jartzen zenun. Guain, ezen momentutan mobi atatzezu, normalen gainen eukitzezu, sartzezu datua eta aztu itezea. Erraztu kontrola bai. Zati, hemen datuak ez ditu bizioz biltzen ditu jakiteko gure oion egoera. Orduan, datuak biltzea gero da errezago izan, orduan da gehiago biltzen dituzu, eta gero da datu gehiago bildu, gero da kontrolatu gakezu zure oioekin gertatzen dena. Hasieratik oso erreza intzat, oso errez, oso intuitibo, eta ez momentuetan, guantxe lau arrautza usiz ezki, ez dakit, apuntatzen dituzu. Lehen hau datu egiteko pila bat galdu itezen, netzako digitalizazioak hortan laguntzen du.